Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Goizetik ahotsa berotu gabe, kafe makina martxan da, gonbidatuak laizte diritsiko dira eta gu musikaz blai gatoz, hartu saxofoia eta hasi jotzen John Coltrane, Charlie Parker, Lester Young edo Candy Dulfer bezala. Tira, beraiek bezala zaila izango da, baina bai, dakienak edo alduenak artezala saxofoia, gaur saxofoiaren mundu eguna baita. Gaurko egunez, aspaldi, 1814an jaio baitzen Adolf Sax, belgikar musikari eta musikatresnen egilea. 1864an patentatu zuen saxofoia eta horrek sekulako ospea eman zion. Operan eta orkestra militarretan berehala erabiltzen hasi baitziren. Pixka bat gehiago itxaro beharko zuen sax gaixoak orkestra sinfoniko handietan bere tresna ikusteko. Hori bai, zalantzari gabe jazak eman zion benetako lekua saxofoiari. Pelikula askotan ikustezakegu saxofoia. 2004ko Ray Charlesi buruzko pelikulan, 2015ko Born to be Blue, Chet Bakerri buruzko pelikulan, edo 2016ko La La Land filmean, Mia, Emma Stone, zinema izarren kafe zerbitzaria eta aktore gaia, bera horixe da. Eta Sebastian, Ryan Gosling, taberna zuloetako jazz piano jolea da. Bi gazte ameslari dira. Jazz pieza ugari entzun daitezke filmean zehar, agian horregatik irabazi zituen pelikula musikak hainbeste sari. Best Original Song eta Best Original Score Urrezko Globoetan, Best Film Music BAFTA sarietan, Best Original Song eta Score Oscar sarietan eta askoz ere gehiago. Eta hemen txelotura, pelikulako protagonista Mia gorpuzten duen Emma Stone gaurko egunez jaio baitzen. 36 urte egingo ditu gaur estatuatuar aktoreak. Superbad, Zombieland, The Help, The Amazing Spider-Man, Birdman, La La Land eta Poor Things pelikulen gatik ezaguna. I felt it from the first embrace I shared with you. That now our dreams may finally come true. City of stars, just one thing everybody wants. There in the bars and through. Nik badut buruan jazz agertzen den beste pelikula bate, Before Sunset duela 20 urte estreinatu zuen Richard Linklaterrek film hau. Pelikularen amaiera aldera, bikote protagonista Parisko apartamentu batean dago. Celinek disko bat jartzen du, eta Nine Simon entzuten du. Just in time da entzuten duten abestia. Celinek dantza egiten du, eta Jessiri esaten dio, hegazkina galduko duela hor gelditzen bada. Jessik erantzuten dio, bai, badakiela, eta horrela, pelikula amaitu egiten da, horrela fotograma beltz bat batean, oso abestia proposa aukeratu zuten. Ba begira, gaurko egunez jaio zen Jesse edo ez dakit nola esan duzun hori, edo esan da Ethan Hawke, estatuatuar aktore, idazle eta zuzendaria. Lau aldiz izendatu dute Oscar sarietarako aktore zein gidoilari gisa eta Tony sari baterako ere bai. 2 film luze, 3 antzezlan eta dokumental bat zuzendu ditu eta 2 eleberri idatzi. Zorionak, Ethan. Zorionak. You found me just in time. Before you came, my time was running low. I was lost. Itxaron, ze zirkuloa itxiko dugu. Musikak pixo handia du izan joken zinemalanetan. Adibidez, duela 10 urte bere lehen dokumentala zuzendu zuen, Seymour, An Introduction. Seymour Bernstein musika klasikoko piano jolean oinarrituta. Pelikula 2014ko Torontoko zinema jaialdian aurkeztu zuen.
Eta 2015koan aldiz, beste lan batekin joan zen jaialdira, Born to be Blue. Oixe, lehen aipatu duguna. Hala da, Robert Botgoren Born to be Blue film dramatikoan Chet Baker jazz musikariaren papera egin zuen Ethan Hawkek. Filma 1960ko amaieran dago girotua, heroina zaletasunaren itzuleran. Nina Simonetik Ethan Hawkera eta Ethan Hawketik Chet Bakerera. Bueno, ez da plan txarra esan proposatu duzuna. Too fast. Baina dena ez da jaze izango. Izan ere gaur, saxofoianen mundu eguna izateaz gain, martxa berdearen urteurrena ere bada. 1965ko azaroaren 6an, Mendebaldeko Sahara okupatuz, martxa berdea abiatu zuten 350.000 zibil eta 40.000 soldadu marokoarrek. Berdea edo beltza, Sahararrek martxa beltza deitzen diote eta. Ordura arte Espainiako estatuaren kolonia zen Sahararren herria okupatu eta aldarrikatzeko egin zuten. Geroztik Sahararren giza eskubideak ez dira errespetatzen eta fronti polisarioak Sahara askatzeko borrokan jarraitzen du. Urte asko pasa dira eta tamalez ahaztutako eta isilerazitako gatazka izateko arriskua du Saharak. Eskerrak horren aurka egiteko ekimen kultural ugari egin ditugun Euskal Herrian. Abestiak, dokumentalak, liburuak. Adibidez, duela urtebete argitaratu zuen Kristina Berasain kazetariak Sahara herri bat erresistentzian kazetaritza kronika liburua. Edo nora bada ere izan zaitezela bueltan munduaren mugara ertzetan. Ez zaitzala inork gelditu edo norako itzuleran bueltan nahi zaitu. Edo nora bada ere izan zaitezela bueltan. Bagoazen herri zapaldu gehiagorekin gaurko egunez duela 33 urte, kurdu eraz mintzatu zen diputatu bat Turkiako parlamentuan lehen aldiz irain artean hori bai. Leila Zana HDP alderdiko diputatua izan zen. Lehen emakumea zen ordezkaritza eskuratzen eta kurduen banderaren koloretako diadema jantzita igozen kargu hartzera. Hitz hartu zuenean legebiltzarkide turkiar asko oihuka eta iranka hasi zitzaizkion. Handik 3 urtera 1984an PKK kide izatea faltsuki egotzita espetxeratu egin zuten. Europako Parlamentuak Sakharov saria eman zion giza eskubideen alde egindako lanagatik. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağını ve temel Baina aldendu gara musikatik, eta esan dugu musikaz blain etozela gaur tira, itxaron. Zer nahiago duzuen musika, ala Amerikako estatu batuetako hauteskundeak? Musika, ze gainera gaur elkarrizketa akustikoan musikan aspalditik diharduten gonbidatuak ditugu. Gaur Tuka taldea dator gurera, bai, Tuka. Euskal Post-Punk Underground talde mitikoa, ondarro horrek. 80ko hamarkadan existentzia eta beltza maketak argitaratu zituzten 1987 eta 89an. Eta orain berriro elkartu dira grabazio horiekin eta argitaratu gabeko 3 kanturekin vinilo bikoitza atera dute. Oepa! Tuka esaten da izana jarri diote diskoari eta hori aurkeztera etorriko dira. Ea nola moldatzen diren formatu akustikoan. Bestalde doinetetik garatago tartean garazi esna hola elkarrizketatu du Gartxotek. Bai, eta, badakizue, musikari eta pertsona aparta izateaz gain, musikazale amorratu ere bada garazi eta doinu oso ederrak ekarri ditu gurera, beraz, adi. Eta Maialen Tellabidek esango luken bezala, musikari handia eta pelazo! Gainera, akaitzara sola baso zeina dator. Berari ere, egunen batean galdetu beharko diogu bere kantu kutxunen zerrenda osatzeko. Ziur oso berezia izango zela. Gora akaitz, gora saxofoiaren mundu eguna eta gora asteazkenak. Entzuleo, kazaroak 6 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri, bigarren kafera, naiz irratian zarete.
zuekin Gartxotun Sain Letona, egunon? Egunon, ekipo... Eta zuekin Goiuri ez Zarandia, egunon? Kaixo. Eta zuekin dagoeneko gurean prest daukaguna Kaitz Sarasola, egunon? Hurbildu mikrora. Egunon. Betzen espero, prestatu maite duta Kaitz. Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 853 garrena du, goizak dagoeneko. Marrak eta laurren pasata, azaroak 6, gu hemen lau urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Ongeito horri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Ongit horri guztioi, bagoaz, poliki gorko saioa abiatzen. Alba da, musikarekin. Igande goiza da eta jada berandu, nahi duzu nazitz egin dezakegu, ezin da ezer konpondu, ezin da ezer konpondu. Bitan zatitu urteak galdu ditut, eskua jarri hotza gola sentitu, zer ezaitzultzen ezakit nola lotu. Itzalak hartu berriro argi, eta orain ez dago ezer. ASMR. Bai, baina pixat ondo gatzezan, Bai, momentuetan pentsatu dut, nogren abendua entzun dut behin baino gehiagotan, eta nintzen konturatu efektu hori zegoenik, baina egin berriro Goiuri? Pixkat elurra. Bai, edo elur bustia, edo... Bueno, kontuz, akaitzen mendagoela, eta esango digu, elur bustia, kontzeptualki ere, ez da gitondu ari garen, bagara, akaso euriarentzat 17 hitz beharko genituzken herri bat, ez, nola dira? Inuitak dira, elurrarentzako hitze asko dauzkatenak, eta elur mota ezberdinak, eta behin aritu nintzen, Errusiar, sovietar izandako Errusia mugako munduko lekurik hotzenenetako batean, eta bertan, nunbait bertako berezko biztanleek, uste dut, 11 txuri gris tono ezberdin ikusteko gaitasuna zuten, negu guztia txuri beltzen igarotzen dutelako, dena da txuri gris kolore horretakoa. Oso interesgarria iruditu zitzaidan. Maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa, egonero bezala, eta Gartxotun Sain Letonak kontatu beharko digu, zein den bere maite duta? Bai, gaurko gainera, alako mix bat dakarkit, maite dut bat eta maite dut ez bat. Bueno, lehengo astean komentatu nizuen, ura izan zen ere maite duta, okerrez banago, asteburan Parisen egon naiz. McGee ikusten, eta nire maite duta da, jozuen kontzertu puska, ez dakit zer esan, itzi gabe nago, baina izugarria izan zen, eta benetan lehen dibizioko ikuskizun bat eskaini zuen, eta oso pozik ibili naiz, bakarrik Pariseko kaleetan zehar. Baina, ez dut maite eta hau ez da lehengo aldia pasatzen zaidana, ohartu naiz, oinarrizko bizitzako jakintzetan eskaxamarra naizela, eta hori da nire maite dut eza. Izan ere, eta jende askok egotzi dit, gauza askoren inguruan sakon pentsatu eta hausnartzeko joera daukat, baina gero gauza simplei erreparatzeko izugarrizko zailtasuna. Eta azalduko dizuet. Oinetako eskax batzuekin joan nintzen hori ez da txarrena. Osa, bi faio daude hemen. Oinetako eskaxak aukeratu nituen ere... Hori oso goza txarra da, Bai.
nire Pariseko bidarentzako eta zer egin nuen iritsi eta berehala 2 auto txar hartu nituen. Bata, dena ibiltzen egingo nuela erabakitzea, metrorik ez dut hartu eta autobusik ez dut hartu eta 22 kilometro inguru egin ditut Pariseko kaletan zehar egun batean. Eta bigarren auto eskaxa izan zen zapatilla berriak erostea eta hoiekin ibiltzea. Eta hau lotuko duzen jende asko. Atzetik, Bai, hau lotuko duzen jende askok esan dit, baina zuk ez dakizu zapatilla berriak ez direla berehala izugarri erabili behar, eta nire arpegia, hemen batzuk ikusiko dute streaminga, baina nire arpegia izan da, ez, nik hori ez nekien, hori... Poker face bat, bai, on the rocks. Hori nuni ikasten da, hori eskolan esan ziguten, gurasoek esan ziguten... Hori kalean ikasten da. Eta horregatik diot, hori jakin behar da, eta esaten den jendeak, eta jakin behar diren hoietan nahiko eskaxa naizela ohartu naiz beste behin, eta hori da nire maite dut ez dakit, oinarrizko jakintza, bizirauteko oinarrizko jakintza hoietan eskaxa marra naiz. Baina, bueno, hankeko minarekin nago, baina bihotza beteta daukat, Magiren kontzertua eta gero. Dices que nos fará tanto. Nik aspaliko partez maite dut ez adakartere. Ba, nik maite dut, Orduan, igual nik maite dut ez esango dut? Ez, nik esango dut zegartxotenarekin lotura dauka. Dos. Baren, nire maite duta da, eta ez nekarren hau, baina orain gartxotek hau aipatu duela, maite dut, asko, maite ditut, pertsona hauek, eta dira, honakoak, zerbait ez dakizunean, eta beraiek zerbaiten inguruan badakite. Imaginatu, ez dakit, Magi. Magi musikaria edo taldea da? Bueno, musikari bat da, baina taldean jozuen bai. Hori da. Bueno, Magiren taldea ez dudala ezagutzen. Eta konbertsazio batena ateratzen dela. Maite dut, parekoak ezagutzen balin badu gai hori, esaten dizunean, esan beharrean, nola ez ezagutzen, esaten dunean, ez ezagutzen, ze ondo, nik kontatuko dizut, edo ez ezagutzen, ze ilusioa lehenengo aldiz esperimentatuko duzula hau, edo ez ezagutzen, ze enbidia ematen didazun, ze nahiko nuke nik ere lehenengo aldiz deskubritu gauzago. Orduan, zure ez jakintasunaren aurrean, jarrera hori hartzen duten pertsonak asko maite ditut. Eta aurrekoan ikusi nuen, elkarrizketa batean, eta zen abeslari famatu bati, elkarrizketa kazetariak galdera bat egiten zion, musikariak erantzuten zion olako erreferentzia batekin, kazetariak ez zuen erreferentzia ulertzen, eta musikariak esaten zion, ez dituzu ezagutzen? Eta esan beharrean, kazetaria zea jakin beharko zenuke, hori esaten dio, ez dituzu ezagutzen? Uzten didazu kontatzen, ze bidan niri asko gustatzen zaizkit, eta jakintza elkar banatu nahi dut zurekin. Eta oso politxeri ditu zitzaidan, eta beraz, hori, ez jakintasunaren aurrean jarrera hori hartzen duten pertsonak. Ze ona? Bai, nik banekien goiuri asko maiten induzula, baina gaur ikusi dut, are gehiago zen, ni naiz perfil horren presidentea esango nuke. Eta gaur, goiuri mesedez, etxera joatean Magi entzun zazu, zen bizitza ez dakit aldatuko dizun, baina afari giroa bintzat, bai, eta gero feedback bat nahi dut audioz WhatsAppen ea zer iruditu. Ados, perfecto. Eta bestela asretu ingo naiz. Nere maite dut ez da gauza serioa da, baina ez diot emango sakontasun gehiegi. Agaso bestegun batean, honekin lanketa bat egin daiteke. Ez dut bat ere maite, zurekin erdi eztabaidan, edo erdi aserreo, erdi molestiatik, edo WhatsAppetik mezu bat bidali, zuk irakurri duzula ikusi, eta gero ezabatzen duen jendea. Barkatu, violentzia modu bat da. Stop violentzia. Ez dakit ulertu da. Zurekin aserretzen naiz, eta jartzi zut, bida gartxot da gauzat esango dizut, joan den egunen egin zenuena, eskertuko nuke berriro ez egitea, zeiruditu ez da edan inoiz egin diaten gauzari jebiena, eta jate bale, tioz, ez da gizen, noseken esekual. Eta zuk, double check urdin bat egiten duzu, irakurri duzu, eta geratu zara pentsatzen. Eta hori nik ordu erdira hori ezabatzen dut. Hori zenik, hori ez dut inoiz ikusi. Jende asko azken aldian. Eta espentsatuko zu, igual zuzara. Bai, ni izango naiz, baina heldu funtzionala naiz. Mezuak bidaltzen ditut, eta hortxe, mezuarekin aurrera bizitzan, ez borratu mesedez bidalitako mezuak are gehiago, edo are gutxiago,
jasotzaileak edo bestaldean dagoenak ikusi duela dakizuenean. Ze da, esan dizut eta gainera izkutatuko dut esan dudan hau. Hori oso violentoa da. Ez dakiz sartzea daukete. Noski baiet, akaitz, hemen. Baina hoi da, hilketa bat inonden probak desegitea bezala. Desegitea bezala. Azken, esan dezu, ustuzea, eta gero ez, baina borratu ingo ze, gero ez dakit. Inoiz pentsatu dut akaitzen gani, inoiz hilketa egin barko banu eta gorpua izkutatu. Akaitzek badaki nola izkutatu gorputz bat gero lurrean nabaritu ez dadin, ez? Basoaren alterazioa edo larrearen alterazioa egon ez dadin. Eta bai, nire pentsamentuetan izan zaizut, inoiz tarteka pentsatzen dut, akatuko banu, hau beste, nola izkutatu gorpua eta... Inogo zenbatetan pentsatzen duzu jendea akatu nahi dezula. Azken aldian, mezu bat zabatzen didaten bakoitzean. Sticker batzuk badaude horretarako, nien naiz fededuna, ez naiz kristaua, baino badago sticker bat dela Jesusitok badaki mezu horretan zer jartzen zuen. Eta orduan nik norbaitek zerbait idazten badit eta zabatzen balin badu askotan bidaltzen dut. Aizu, Jesusitok badaki mezu horretan zer jartzen zuen, Baina hori da leuna. Ni pixka kabroia guanez da zuzenen esatet, irakurri nete. Kagezurra igual, baino. Oso ondo. Eta gero gainea, mobil zarra dauzkeun nan bentaja da batzutan, mobilen WhatsAppen kanpon batzutan jartzen da laukitxo bat. Bai, visualizazio bat hori ikusi egiten dala naiz eta borratu. Claro. Pantailan geratzen da. Mobila batzutan kostatu itezaio aktualizatzea, orduan borratuta kanpon gehatzen jarraitzen du. Eta balin badozkazu notifikazioak pantailan jarrita, nik ez dauzkatze, nahiko ansiedade sortzen mobila, gainera zera, eguneko 70 WhatsApp konversazioak hor borborrik itzea baino. Baino, nik esango nuke, hor agertzen direla, eta baina agertu direla, naiz eta beste pertsonak borratu, konversaziotik borratuko da, pantailan mezuaren zati bat behintzat ikusi egingo da. Bai, ikusten da. Gertatzen da, gero, aktualizazio bat ematen balin bada mobilana, borratu iken diela hortik baita, baina, eta ikusten zaizu gaina, este mensaje ha sido eliminado. Ikusten dezu pantailan? Bai, hoi beraz, notifikazio ere aktualizatzen da. Bai, baina normalen atzerapen bat. Bai, atzerapen bat. Irakurtzeko tarte ematen du. Delay. Bai, zenbat, inguruan daukazue, jende mota zehatz hori bastante, ez? Nik izango nuke azkeneko biestan 4 pertsona ezberdinek egin diatela. Nik ez, Zuk ez. Ez. Hombre, gaina eski akaitzekin arazo daukat, ze berakatu nahiko banu nori galdetuko diot gero gorpuarekin zerekin. Akaitzen da zure maite dut, Ba, nerea da baita da pixkat maite dut, maite ez dut, ez da? Bi aste pasadieia ordu aldatu zutenetik, aste eta egun batzuk, eta ordu aldaketa oso gaizki ematen dut. Fua! Oso gaizki. Nola akatuko dut nik akaitz? Nere sentimenduen bozera maile badago, Juri. Inogo aurrekoan, ez dakit esan izun, baina pentsatu nuen. Dauzkazu 3 aukera hau esateko. Hau da, ordu aldaketaz kexatzeko. Erabili nahi duzu orain bat, gastatu nahi duzu aukera horietako bat? Zesoik 3 dauzkazu, Juri, goza esango izut. 15 kexutik bera jartzen didazun bakoitzagatik, alegia, 15tik 3 12ko aldea dago, egun bana atzeratuko dut Gabonetako kantak jartzeko eskubidea. Claro, ez, dena zuk aukeratuko duzu. Beraz, nik 15 exigitzen ditut. 15tik bera 3 uzten badidazu, Gabonetako kantak jartzerako, turroia jando dago. Ze diktadorea zen. Claro, ez, zuk Gabonetako kantak nahi duzunean jarri, eta nik ez ditut jartzen, ez diazu uzten? Hombre, Goiuri, azaroak 5 da. Zer nahi zu? Azaroak 5ean Gabonetako kantu jartzen hasi? Ba, ez, listo, azaroak 6 da. Azaroak 6 da, bueno, orduan bai. Noski, gertuago Gabonetatik? Bai, badakit, 6 gertuago da, baino. Hori ba. Baina bihar 7 izango da, eta horreinik ez dut uste. Abenduko puente arte. Hori da, Durangoko zue, zera, azokati bueltan, orduan txe. Bai. Bueno, ari zinen esaten, ordu aldaketa. Ordu aldaketa bastante gaizki ematen. Batuzte, deskolokatzi ditelako, eta ez, lon orduak, otordun ordu. Epa! Askotan, nabaritzen den gozea dauketela, epa! Eta ezin dejan. Erritmo zirkadianoak. Guain diken, ez da ordua bazkaltzekoa. Zeinek erabakitzen du oraindik ez dela ordua bazkaltzekoa? Nere txen ordu bastante... Ados. Eta gero, adibidez lanen zaudenen, da teatze zanen ordu bitan, eta ordu batetan, gozea jartzen zaizunen, ze aurreko unen jabazkalduta zen den, hoi bastante gaizki matet. Alare, eta hemen maite duta, azkarrago iluntzen dunez, eta honek amorru pixkat emate izatik, lehenago etxeatu behar da, ze mendin da ilunpetan ezin debili, batzutan bai, baina ez da eguneroko plana.
etxen lasaioteko demo pixkat eskaintzizu, eta irakurketan sakontzeko, eta askotan nahi gertatzeit udaran da, nola behatzitan iluntzen, behatzik arte. Behatzik eta laurden menditik geisten, oain diken da nola... Bai. Eta orduan, maien esei afaldu, eta guain egun hauetan, pues, tarte pixkat hartzeko aukera gehiago ematen du, eta oidan maite dutena. Bi aldek, alde honak eta alde txarrak ordu aldaketak. Ados, bai, nik alde honik ere ikusten diote, insomnia jotan abila, eta gaur baizeko bosterditan atera naiz etxetik, 6etan hemen nintzen, gitarra hartu eta gauzatu grabatzen. Baina nahi hauko nuke lo egin egizan. Bai, niri eragiten dit ere, bai. Ez dakit azaltzen zertan, baina... Nik ez dakit oso ondo bizi naizen aurreratuta edo atzeratuta, pixkat dislexikoa naiz ordu aldaketarekin. Gaur adibidez, ordubiak arte ez dut gozerik izan. Hori logikoa da? Lehen ordu batetan baja bazkaltzen manuen, edo 3 ziren niretzako. Zuk ez ezu inoiz eduki ordutegi finko bat bazkari otordetarako. Vale. Ez da fidagarria, zuk gaur ordu bietan... Inigo totoa da. Nik zetesan inigo totoa. Inigo totoa da, inigo ez daki zeurutan nahi du bazkaldu, zertarako egin kasu inigori, inigo ezin duke jatu ordu aldaketak azteratzen dielako bizitza, azarbak 6ean gabonetako kanta jartzen hasi barra daukagu, zure gehiago, hori. Barkatu, esan dudana ezabatu egingo dut. Entzuleok, bagoaz aurrera, honek behar du gai aldaketa bat derrepentean. Asko eman ditu basoa zaintzen. Gure bigarren kafeko baso zain gustokoenari, favoritoari, daukagun bakarrari ere, bai. Hoi esan behar duen bakarra dugu. Eman bar diogu. Bai. Eman bar diogu hitza, eta tira, oraindik gaurko gaia ere ez digu aipatu, baina konfiantza osoa daukaguak eitzen gan. Bueno, ez, pixkat, atzo gaia, nire etortzeko esantiazunen da, gaia proposatzeko, entzulea konturatu da, aurrikuspen handiarekin bizi garela bigarren kafean. Piskat bueltaka, ez da? Askotan gaiak prestatu daukitzetu, zerrendatxo bat daukitzet, okurritzen zaizkiten eran apuntatzen ditutenak, eta gero momentua jatzen danen, pues, prestatzeko. Baina atzo, aurreko urteen bukaeran pare bat gai gehatu zitzaizkiten hor zintzilik, eta, momentu honetan ez ziten apetitzen gai eta ez zitzeitea. Eta, azkeneko hasten dabilen zurrumurru mamu horren hortatik tiraka esan, Valentzi aipatu beharko nuke, enuke aipatu beharko. Azken finen, ustez lehenbiziko irratsaioa izan zala inuna, lehen gurten, edo bigarrena pixkat itzeinun, eta gaina tanta hotzai ustez referentzia inola de baita. Ekosisteman osasunak eta mendian kudeak eta egoki batek nola eragin dezaken uraren zikloan zuzenki, eta gero uraren zikloa kolako hoi. Astebete pasada, guaindik gauzak oso berri daude, iruditzen zitaiten meloia handi bat irikitzea zala, tema hoi, eta guaindiken jendeak bere arazoak ditut, ez zitaiten egoki iruditzen gai horta zitzaitea, baina, egunen baten bueltatuko gegala gai horta aipatu nahi nun, eta askotan baten kulpa eta besten kulpa dala aipatu beharren, aipatu beharko genuke zein deun azkeneko urtetan, hamarkadetan, mendeetan, gure ingurunearekin, olako arazoak sortzen dieneako. Beti ezingo die konpondu, baina neurre handi baten saiestual izango dia. Eta adibide reala daude, eta azkeneko egunetan pixkat sarean da azaltzen nahi die adibide oiek edo nolain alkoholieken, eta, entzuleari animatzea pixkat relato ofizial hortatik kanpo dauden baliabideak topatzeko. Hor utziko dut. Oso beharrezkoa aipamen hori.
botadeten pastela meloia ondoren, gaurko gaia. Gaurko gaia da trofobiosis, izena du, trofobiosisaren teoria. Trofok elikadura esan nahi du, eta biosis bizitza, bizitzaren elikadura. Izango litzeke gutxi gora bera. Teoria hau frantses batek ideatu zuen, teoria baino gehiago da, gaur egun frogatuta dago, nahiz eta zenbait zientzia arlotan ez dan oso ondo ikusia, ez talako egia, baizik eta interesak daudelako tarteko. Eta, izena esango nuke, baino naiz atrebitzen ondo pronuntziatuko dutela, orduan Francis izena dola garrik esangot. Ados? Trofobiosis internetan jarrita azalduko zaizen bera bizen frantzes netzako impronunciablea. Ojo, ni azte buruan Parixen hona izela, igual zeuzea ikasieteak. A ver, trofobiosis... Bueno, ez dakit nire osartuko nahi zen, Xabousau, ez dakit nola esango litzeken. Xabousau, idatzita dauketemen, baina nire frantzes ezagura bastante murritza da. Vale. Francis, gure lagun Francis. Laguna da, ados gaude esaten duenari. Bai. Ni bintzat bai, behazuek ikusiko dezu kontatzen dizutenen. Vale, akaitzen lagun Francis. Vale, ados. Pertsonanek bere burua galdetu zion galderatako bat teoria hau sortzeko erain izan zen. Zergatik, adibidez, imaginatu dezagun, baratze baten daude 10 raza, adibidez, garaiontako barazki badala aprobetxatuz. Eta hoietako bakarrai eragiten dio izurrite batek. Adibidez, azaren tximeleta, edo azaren arra deitzen zaion, da tximeleta txuri bat, gauetan etortzen dana, normalen, eta arrautza jartzen ditu azan ostotan. Arrautz hori txikagatzu dira, eta arrautz horietatik jaiotzen die ar itxusi batzuk, berde hori batzuk, bastanteko nazka ematen dute. Eta daukea kriston gozea eta jaten dute aza oso azkar. Eta aza jaten dute da uzten dute eskeletiko, orduan aza horrek ezin du galtzen du iaia garatzeko kapazitatea. Baina baratze zain asko ikusiko zuten bezala, aza guztik ez die normalen erasotuak izaten. Eta denak erosuta bali daude, problema bada hor. Baina, normalen ez die denak erasotuta dauden. Eta frantzesek bere burua galdetu ziona izan zen hoi, zergatik pasatzen dau, zergatik aza batzuk erakargarriko die eta beste batzuk ez. Hor, askotan, ematen dan teoria da, aza batzuk eukizezaketen ingurun zerbait, beste landare bat edo, uxatu arazi zezakena tximeleta hoi, baina tximeleta horren uxatzea gauz aleatorioa da, ez da beti berdina gertatzen. Orduan, Frantzise deskubritu zuen, tximeleta hau ez etortzeko edo ez fijatzeko aza baten gan, aza horrek aula bertzula. Hau askotan gaur egun gizakian gan erabiltzen den teoria badade baita, nahiz ez dauken izen hau aipatzen, pertsona bat ahulda honen gaixotasunak harrapatzeko, gripe bat edo hotzeri bat harrapatzeko gaitasuna handigoa dauke. Gaitasuna edo erresitasuna. Eta Frantzisek ikusizuna azatan hau izan zen. Aza bati bere elikaduran zerbait falta bazaio, adibidez mineral bat, tximeletak ikusten du aza hoi aulagoa dela beste guzti baino, eta orduan esaten du, nire kumeentzako janari erresagoa izangoa, eta orduan arrautzak hor jartzen ditu. Oze gaiztoa, Ahulen dagoenaren gana, joango naiz. Bueno. Hemen kritikat izan du, baina Darwinen selekzion naturalan teoria, kasu hortan oso ondo aplikatzen. Bai. Eta orduan, Frantzisek ikusizun hori da Frantziseko botazun da lasai gehatu zen. Bere garaiko teoriak baliabideke ez zuten ematen askoz gehiago sakontzeko. Gaur egun ordea badakigu minerala horiek eta zein izaten dien. Eta adibidez, lehengo baten, ikastaro baten, teoria ontaz komentatzen da, aipatzen zuten azan, Euskal Herri Atlantiarreko zoru gehienetan nitrogeno gaindosi bat daola. Nitrogeno gaindosia dao, nik ustet dala zehozte kulturala, azkeneko 100 urtetan, basarritar sistema tradizionalen nitrogenoa zan gehiena falta zan. Gauza nitrogenoa da ximaurretik etortzen den
elementu bat. Eta normalen falte izatezan gauza izatezan elikagai baratzetako eta soretako elikagai bezala. Orduan nik uste kulturalki horri buelta ez diola eman eta guaindiken jarraitze deula aldan gehiena botatzen kontu neuki gabe benetan lurrak zenba behar duen. Eta horri lotuta manejo txarra, hau da, ebi gehiegi egiten duen leku baten, askotan gehiegi zapaltzen da, bai traktoreakin, bai animali gehiegi biltzen dalako, berdin du, lurra oso konpaktatuta gelditzen da. Eta orduan, landarearian zainak, sustraiak oso gutxi garatzen dira. Orduan, sustraige txiki horrek dauken kapazitatea mineralak hartzeko oso txikia da, eta hartzen ditu mineral gehienak nitrogenoakin daude lotuta. Orduan, azitzen da oso azkar, oso berde, nitrogenoa da berde eta ematen dira, nitrogenoa proteina bihurtzeko gero, eta orduan, landarek azitzen die oso azkar eta oso aulak dira ez daukelako azkartasuna handi hortan ez dutelako garatzen sistema immunitario bat. Kakotxa arten, sistema immunitario bat ez talako existitzen berez. Eta orduan, izurritek erabiltzen dute, orduan, Euskal Herri Atlantiarreko sistema agroforestal gehienetan daun arazoa, hau da, nitrogeno gehiegi, konpaktazioa, eta orduan landarek aula zitzen dira. Hasieran horregatik esan dut, askotan, azaguztik gaixotzeko edo izurriteak eragiteko aukera egon daitekela, azkenen ematen dalako leku berdin baten arazoa berdina dela, eta landare guztik arazo berdina aukitzen dutela. Eta pixkat, hemendik, eta beti botatzen duten hausnarketa ez da, behatzea natura, behatzea ingurunea, eta aztertzea benetan, hainbeste simor bota beharren belazetan, eta hainbeste simor bota beharren baratzetan, aztertzea benetan behar du, behar badu, nik botako dioten kantitate guztia behar du. Nik uste oso gutxi behatze deula, askotan korrika eta presaka ibiltze galako, eta velozidade baten ibiltze galako gizarte bezala, ez geana konstiente benetan, hau ingo dut, baina zergatik iten dut, da galdera. Ez ingo dut ala itezalako. Benetan, galdetu behartzaio gure buruari, itendan gauz bakoitza, eta batez ere baratzegintza, abeltzaintza, tolako gauzetan, zergatik itendan. Eta galdera horri erantzun dakon, erantzun logiko bat balin badauke bintzat. Sortaldera eguzkiaren bilatera da brigada hura gaur itzuli da zerdi usainaren bidea. Nitrogeno gaindosi honek gainea beste mineral batzun absortzioa edo eskuratzea blokeatzen dula esango dugu. Batez ere die kaltzioa eta magnesioa. Kuriosidadez, baratzegintzan zerbait dakinen batek esango dizu, bai, gure etxende ximaurra eta gero karea botatze dugu. Eta arrazoi horrengatik. Nitrogeno gehiegi dago, eta orduan karea, lurren daun karea, gehatzen da, ezin dula landariak ezin dula hartu. Karea badago, baina landarek ezin du hartu. Horregatik bota behartzaio kantidadea handi bat, landarek pixka-pixkat hartzeko. Eta ja, pues, hau, adibide bat zan, nola, simplea, baina, bueno, bukatzeko bezala, leheno esan deten berdina, ez da? Behatzea, eta gure guruari galdetzea oso beharrezkoa dela iruditzen zait, eta ez deu iten, eta arlo guztietan inbeharko genuke, zergatik ite deu hau, eta ze lortu nahi duen honekin. Pentsatu beharren, hau ingoet ola iten dalako, o beti indalako, edo hortxe, pastela. Aurrekoan Janus Lesterrek atera zuen bere sinkela eta iragarri zen disko berriekin datorrela eta diskoak lore izena duela. Eta uste dut bera izan zela, orain zut gogoan, baina nik nere buruan berari egotzi diot esaldi hau edo bueno, uste dut, edo agian amestu egin dut, berak aipatzen zuela lore izena eta zergatia eta diskoaren filosofia eta aipatzen zuela batzuetan gertatzen zaigula etxeko loreekin, ez dakigula ur falta duten, edo ur gehiegi duten, batzutan sintomak berdina direlako, ez? Ikusten duzu zure landareak gaizki dagoela, eta ze zaila den jakitea,
edo gutxiegi edo gehiegi. Askotan, etxe barruko landareak eta, etxeko landare balkoietako gete baita, askotan zaintzak gehiagiangatiken hiltzen diela. Hau jako arrekondon esaldia da, ez da ni etxeko barruko landaretaz da naiz oso zalea. Baina, jako arrekondon esatu, zainketa haundiagiegatik iten diela askotan hil. Eta da askotan, zainketa gehiagio da, ur gehiagio gotaz zaiola. Hoi da, eta horrein aipatzen ari zinela, gehiago behatu behar dugula, eta azkenean azkarroa zela, eta, beste eskala batutaz ari zinen, baina... Baina etxeko landarekin da aplikatzea dago. Hori da, berdina, ez dugula gehiagi erreparatzen. Garai batek etxeko landareik itzen itezien. Bai. Igual, hoi iten hasi beharko genuke. Bai. Ez digut erantzungo, baina... nor daki. Bada musika jartzen dienik, eta ez? Bai. Eta gian erantzungo dute, uneren batean, duela gutxi deskurritu dute ontxoek elkarrekin hitz egiten dutela, eta badagoela... Komunikazio sistema badaukatela. Bai, komunikazio sistema daukatela, eta iztegi bat, eta 3 urteko ume baten adinako iztegia daukatela, beraz, zuek jarraitu hitz egiten, itxeko landarei, momentu baten erantzungo dute. Edo zute erantzungo, ze, guain hasi naizela hemen ere irakurri ditudan gauza hauekin, irakurri dut baita ere zientzialari batzuek esan dutela 140 urte daramatzatela gorilekin zeinu hizkuntzan komunikatzen, eta 140 urte direla, eta gorilek bueltan, badakitela zeinu hizkuntzan komunikatzen, baina orain arte ez dutela galdera bat bera ere egin. Tordon, batzuk esaten zuten, ez daukate interesik, gorilei gizakia, zaio interesatzen, beraz hori ere gertatu daiteke, hitz egiteko edo komunikatzeko gaitasuna edukitzea eta interesik ez. Ojo. Ferturiko antzarek liberatu egin dituzte zure zaldiak. Leuze ez dute baino zegoxo hartu dute libertadia. Muitik paraitu, no? Bueno. Tira, gaitz, ez dakit azpimarragin nahi ote diozun gaiari edo laburbiltzeko zerbait geratu zaigun oraidean. Ez, besterik gabe kanta hau asko gustatzen daitela. Jo, ez begia daukaban, Leheno hasieran nola ipatu dezuen gustatzen dizkiten kantan lista, hau adibidez baten bat izan zitzeken. Gartxot, ingo diogu akaitzi doinetatik garatago bat urrengo batean? Gaur bertan, hau bukatutakoan, badakizue, esan izan dizut. Bai, barrukoei egin barko niekela, ez? Bai, eta aparte batzutan kostatu egiten zait, bere eguneko minutu terdi neri eskaini nahi didan jendea aurkitza badakizue. Bai, uste dezuna, badakizu hau, uste nire maite dut ez bat izan zera noiz bait. Norbaiti zerbait eskatzen dezuna ez dakitak ez nola egiten dezu, baina zuri esango banizu, badituzu 2 minutu eta mesede bat egingo diazu. Bialdi, 20 segundoko laba audio gustatzen zaizkizun, eta jendeak, ostegunean bialduko dizut edo gauean etxe izte. Oain nintzak moten. Sango nuke, hola, bero-beroan, dimidan da. Bero-beroan, Nikola iteitu gauzak. Eta, akaitz gero galdetuko dizut, eta... hitz egingo dugu elkarrizketa bukatu eta gero. Gartxoten... Uzut, amets gaiztuena izan daitekela norbaitek bidali WhatsApp audio horiek doinetatik aratago osatzeko eta gero borratzea mezua. Nik agurtu aurretik akaitz, badakizue oso zalean izela hola galdera randomena, ausazko galderena. Eta badaude galdera, bai, batzuk oso komprometituak dira, ez dakit, hau ere beste baterako, hortzaroa eta gaur egunaren arteko zubi horiek eta baina. Ez, badago bat asko gustatzen zaidan eta da, ze zaletasun bereganatu duzue, azken aldian, nahiagoko zenuketena lehenago bereganatu izana. Ez da makala, Edo zein izan diteke? Bai, esan dut, zaletasun esan dezu? Hau da, zerbaitekiko zalea bihurtzea? Ez du balio musika talde batek. Eta ez da ere zuk egiten duzun zerbait praktikoki, hau da, hau ikasi dut egiten, horrek balio du? Hori ez balin bada zer da ba? Bai, baino... Ez, aukidezakezu zaletasun bat zerbaitekiko, baino zuk akaso... Crossfitea joateakin, izan diteke. Praktikoki... Baino zuk ikasi balin badezu, zapatillak erosi berritan erabiltzeak min egiten duela honetan horrek ez dit balio. Bale. Ez da ulertzen den muga.
Bai, ulertzen da, baina nik uste ez dakitela zer erantzun. Zuko Juri badakizu? A ber, ez da bat ere sakona. Eta ez dakit balio duen erantzun honek Inigoren irizpideak ikusita, baina nik duela gutxi air fryer bat erosi dut. Ez? Aire bidezko... Piskat modaz pasata zaude. Bai, guztiz modaz pasatanago. Nere etxen guandik ez dago, baina buma guendala laburte duntzan. Nere etxenen ez dago, ez air fryerra, ez presiozko lapikoa. Ni horre beldurra maten bidarako. Presiozko lapikoa gure etxen oso beharrezkoa da. Eta oso, baina nire beldurra mateit. Neire beldurra mateit. Azten da nire infusuka dene kanpa bazpare. Neire beldurra mateit. Nire, barkatu baina, nire gaurko maite dut ez daren arira, ni lehengo astean enteratu nintzen. Zer zen airfryer bat? Airfryer bat, bai, hori egia da, baina hori. Gutxi gora bera zure kronogramarekin bat dator. Duela 4 urte egon zen, gorenean, ez, produktu hau, eta 4 urte beranduago enteratu zarazu. Bai, ni beti 4 urte beranduago. Laiztera estatututan hauteskundeak izango dira. Eta pandemia bat, horrela bai. Orduan, air fryer bat erosi dut duela gutxi, eta banuelako hor, bakarrik bizi naiz, eta tamaina txikiko zerbait, seguro ondo datorki dala, baina uzten egon naiz, eta orain erosi dut, eta orain pentsatzen dut lehenago erosi behar nuela, eta orain, zaletasuna edo, gaitasuna ez dakit Inigon zertzen, baina hasi naiz orain, aire frigigaioarekin gauzak kozinatzen, eta pentsatzen dut lehenago erosi behar nuela. Probatu gaztainak air fryeren. Epa, probatu eta ekarri. Oso onak giratzen bendien. Nik ez ditu probatu. Ekonomika baino beto. Bueno, beste kontzeptu bada. Beste kontzeptu bada. Cocina de vanguardia. Hori da. Baina, lehen gore torrez zaiten pertsona bat, esan ez oso goxo gatzen da, eta pertsona honek 80 urte zeuzken. Bale, orduan irizpide sendoa da. Bale, balio dizu Inigo edo beste zerbait eta zari zinen. Bai, oso ondo ari zara. Bai. Oso ondo. Artxot? Ez da egit. Zuek entzuleok ere, idatzezakezue. 688-zazpibi-544 gure WhatsAppean, 688-zazpibi-544 edo chatean, edo Instagramen, baina bai. Espirina esan daiteke? Bai. Noski bet. Bai. Espirinak bizitza aldatu dizu, Ez bizitza aldatu, ez? Bizitza aldatu ez dezu esan? Ez, zaletasun bat esan dezu. Baina zango sagarra bauek. Zango sagar kategorikoak, Zango sagarra bai. Ez, baina lotuko du pixkate. Beti kirola egiteko joera beti da nik daukandik, baina beti kostatu zaite. Izerditzearen, askotan egoten dira estiramentoak, abdominalak, pixuarekin zea, baina izerditzeari beti aurkitu behar zaio modu bat, ez? Garai batean taldean ibiltzen ginen saskibaloian jolasten, eta nik oso taldean egiten diren kirolen zalea izan naiz. Baina azken urte hauetan banuen akorrika egin edo mendira joan, beti biziketan ibili, ez dakize, izerditzeko behar hori beti aurkitzen nuen leku ezberdinetan, ez? Eta espirina izan da zaletasun eta deskubrimentu handi bat zen, ja ez dute gehiago pentsatu behar. Egunero 45 minutu oiuak entzuten, arrapea, eta zera, eta orduan bai, zaletasun berri bada, eta gainera ja egin dute, izaten dira 20-25 egun, zaletasun bat edo ohitura bihurtzeko hori, eta orain, astazkenetan zuek gabe bizi ezin naizen bezala, egunero behar dute, altxa eta jetxi eta kilometro batzuk, Gara zure astean behineko espirina. Hori da. Irizio ze bururatu altzaik, alpro jalakoa, ikusten ari natzai horpeia eta... Gustorari da entzuten. Nahi hainitzen irakasleak arbelera zeinateako dan esaten dunen atzeko umeak buruak esten duna berreztun ikusiko eta behai togatzaia. Tokatu zaizu. Bera, nire bizitzako velozidadeak ez dituzten, ez diot eskaini behintzat beste zaletasun berri bat hartzeko aukera, nire burua behintzat. Baino, esan behar dut, nire baratzagintzako, eta goiurik esan duen elikadurakin lotuta, esan duen, ulertu jazue. Bai. Baratzegintzako afizioa hor hasi naizela kolore ezberdinetako azenariok ereiten, azenarioak dakizuen bezala, eta honek ematen du beste irratsaio bateako, daude kolore askotako, laranjak di azkeneko mendetan sortu eta popularizatu dienak. Eta lehen urten probatu nun Frantziako
San Jaume uste dizen azula, bariedadeak. Bariedade laranja bada, nahiko potoloa, nahiko handia egiten dena, negun oso ondo aguantatzen du baratzan. Eta lehengurten, eta naho gogoz negua iristeko horregatik, lehengurten bastanteko handik intzitzaizkiten eta hasi nintzen probatzen laben azenarioa. Enun inoiz probatu, naiz oso azenario zalea izan, de hecho probatzen hasi nintzen baratzan zan kuriosidadez, esan, aber koloretakok nolako dian. Eta probatu nun, eta inoiz probatu duten azenarioek goxona izan zen. Eta gero probatu ditut azenarion laranjak normalen saltzen dienak, eta hola, eta ez dauke hainbesteko zapore gozoi. Eta naho negua iristeko gogotan azenario berriz probatzeko. Nire zaletasun berria, oi. Bueno, berria, leko negukoa dala. Bueno, berria. Nahiko berria, bai. Ose, nuken esango, akaitz hola mizkin xamarra zanik. Ez dut imaginatzen akaitz mizkina zer eta barazkiekin. Zer diena horri ditziak ez, lehenago imaginatuko nukeen veganoa, azenario heiterra baino. Ez da heiter. Pixka bat. Kresala hitzetana. Jo, banik asko ditut, baina batola aipatzearren, maite dut, asko komplikatu gabe, etxean afaldu behar dudanen, oi asko egatxak prestatzea. Eta... Airfryerrean? Nire guztatzen eta espirina inda gero, azenario batzukin. Oi asko egatxak prestatzea, hola, lasai, zu epelean, hola, presari gabe, disko bat jarri, hola, salan izaten dituen amazazpi arropak pixkate txukundu, eta antxe tarteka espeziak aldatu, batzutan espezia batzukin, beste batzutan besteekin. Eta norbait gonbidatu eta galdetzi dizunen zer bota diozu, ez dakit hortze ona. Bai, arrapazank. Hortze ona, bai. Eta bai, igual, aste bete bada ardo botia batean hola, pixkat geratu zeizula soberan, eta ardo hori pixkat igualia, ez da edateko la bere puripurian, eta zapla. Hori ere bota, eta hola, barazki batzuk ondo reogatu, ondo potxatu, eta bai. Maite dute hori, eta azken aldean egiten dut, ez zergatik ez duan lehenago egin. Hola, basically planteatu da. Gauza sakonagoak ere baditut ez pentsa, baina. Baina honekin konformatu beharko duzu egorkoz. Tira, guk aurrera egingo dugu, baina akaitz arazola agurtu egingo dugu. Ez dakit, aste gutxitan berriz ere izango dugu. Zure berri eta hariko gara, lasai asko hemen itzaspertuan. Oida, eskerrik asko gonbidatzen. Eskerrik asko zuri eta entzuleo gu aurrera goaz, minutu gutxitan, doinetatik garatago, eta tuka taldekoak hemen soinu proban izango ditugu bigarren kafean. Laguna laiak errona eta kresala, etorraizea garitzumakoa, arratxeko erriñak usatzera, jainkoari esker elkarrekin gara, azten da baino lehenago txarra, adio atzoko amets gaiztua, bide estuen ere aurrera doa, laguntzarekin elkartzen naiz bertan. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berriak ezagutu eta gure belarriak goxatzeko.
Aste honetan telefonoaren bestaldean Garazi Esnaola laguna izango dugu. Musikari eta pertsona izugarria izateaz gain, musikazale amorratua ere bada, eta elkarri abestiak bidaltzen ibiltzen gara askotan. Beraz, gaurkoan telefonoaren bestaldean zer gomendatuko ote digun jakiteko kuriositate handia daukat. Entzun dezagun. Garazi Esnaola naiz eta ondorengo hauek dian ere lau kantu kutxunak. Ez da lan erresa izan, lau bakarrik aukeratzea, baina, azken aldin bueltaka da bizkidan kantuetako batzuk diela hauek, eta saiatunez, askotan egiten duten jolas bat egiten, dala nerea ez den instrumentuko, hau da, pianoa ez dagoen abestiak entzutea eta pixkat fijatzea instrumentu desberdinek iten duten lana abesti hortan. Orduan, aukeratueten lehenengo abestia Silvana Estradaren abesti bada. Silvana kantautora mexikar bat da. Bere kantutegia oso zabala da eta folkloretik oso lotuta egin ditu kantu asko eta beste batzuk beste blues eta jazz mundutik hurbilago. Kasu honetan asko gustatzen zait sartzen dioten base ritmikoa, bateriak eta perkusioak egiten duten jolasa, iruditzen zait kantuai laguntzen diola bete-betean eta bestiaren letra ere ulertzeko lagungarri dela base hau. Eta horrexegatik aukeratu dut ondorengo kantu hau. Eres de donde nace el sol, por eso es que tu piel tiene el color del tiempo. Y a veces cuesta recordar que cuando tú sonríes tropieza el viento. Y si no vuelves yo voy a entender. En cambio si te quedas, ¿qué vamos a hacer? Ay Dios, qué problema. Ay Dios, qué que te nombran donde no pertenezco. Y a veces cuesta recordar que ya no tienes manos para lo que te ofrezco. Y si no vuelves yo voy a entender. En cambio si te quedas,
kantu kutxuna berriz Gorka Urruzuren Janela bat aukeratu dut. Bai diska osoan zehar asko gustatzen zaizkit baixoan arregloak, sekulako irudi politak iten ditula irutzen zait, soiltasunetik, baina batez ere ahotsari eta gitarrei lagunduta melodia oso itxaskorrak eta lasaitasun hori transmititzen laguntzen dula esango nuke, eta horrexegatik aukeratu dut Janela bat abestia. Itzali ditu gainerako argiak, xorien kantak entzun ditut ariak. Hotz egiten badu alboan nauzu, ederra zaude goizetan zure minarindu nahi nuke, alako egunetan hitzek zentzua galdu dute, nola esan. Hotz egiten duta eskutik helduta, ikus gaur ere baten bat, gu baino lehen esnatu da, guk zikindu kaleak garbitzera. Zaintzeko zaintzeko zure minarindu nahi nuke. Kantua berriz Maki estatubatuar gitar jolearen Are You Looking Up kantua da. Iruditzen zait bertako gitarrak eta ahots melodiak, baina batez ere gitarra eta gitarren soinuak asko erakartzen haute, eta abesti hau bidaia bat bezalakoa iruditzen zait. Ematen zaitula beste dimentsio batzutara, eta esperoet nik aina gozatuko dezuela hau entzuten. Probably just wait on somebody to give you light. The heaviest weight on a miracle to cut the slack. So are you looking up? You're asking why. If you wanna go, then maybe go wild. Yeah, I can shift shapes, but
Azkena berriz, Break My Heart Graham abeslari estatu batuarrarena da. Batez ere abesti hontan sarrera gustatzen zait, iruditzen zait ahotsak bakarrik hasten dira, baina ahots pila bat elkarrekin abesten gauza bera, eta horrek dauken indarra, sakontasuna asko gustatzen zait. Oso abesti soila da, baina aldi berean sakontasuna handikoa. Eta sarrera hau hasten dan bakoitzen oraindik batzutan emozionatzen naiz. Esperoet nik aina gozatzea zuek ere. Besarkada bat. Besarkada bat bueltan zuri ere Garazi, eta eskerrik asko doinu berezi eta eder hauek gurera ekartzeko tartea hartzeagatik. Eta zuri entzule, urrengo astean entzungo dugu elkar, bagoaz Grahamen Break My Heart abestiarekin. Aio eta ondo segi. So darling, break my heart like you said you would, and I just break apart like I knew I would. Don't make me wait on you. So darling, break my heart, won't you break my heart? Baby, won't you get it over with? Oh, I know that you don't feel it's right, 'cause every call hurts more than the one before. There's no reason to waste our time. So darling, break my heart like you said you would, and I just break apart like I knew I would. Don't make me wait on you. So darling, break my heart, won't you break my heart? Won't you break my heart? Darling, break my heart. So darling, break my heart, won't you break my heart? Zeharka begiratuta, beltza izan daiteke argi gorrizko faroa. Itxuen begiradak alboratu eta zuzenean begiratuz gero, betiko ametsak isla ditzake. Norbait izan, zerbait egin, eta alba da gure existentziaren argilunak kantu bihurtu. Mila 1984an Txomin eta Josu Ondarruko Institutoan elkartu omen ziren Nina Hagenen Smack Jack singela itzaki, eta talde bat egitea erabaki zuten Talking Heads, Echo and the Bunnymen itoiz edo Bauhaus bezalako taldeen eraginarekin. Geroztik, beraien kantu batek dioen bezala The Sun Lies Down, bai, eguzkia etzan da behin baino gehiagotan Ondarruko plaian, baina gure gaurko gonbidatuen argiak eutsi dio behintzat hamarkaden joan etorriari. Bomboa eta kaja errenkan jota sortzen den soinua ezaguna zaigu. Tuka, tuka, tutuka. Ba horixe, tuka dugu gurean. Izena bezain berezia ote da taldea, ba alaxe da. Eta hau bai sortea gure Inigo zen, garai bateko kantuak berriz grabatu ostean tuka esaten da 13 aleko bilduma orkestera etorri dira gurera. Eta gainera, 35 urte eta gero, lehen aldiz, joko dute.
ezin dugu gaurkoan ez da makala, gehiago eskatu. Gurekin ditugu gaur, Txomin Josu eta Markel, bi bazuek eta eskerrik asko gure eratortzagatik. Opa zuek? Ea ze aldartu duten, zene izango dute gaur zer kontatu inigo. Galdetzen hasiko naiz. Kaleratu berri duzuen tuka esaten da bilduma honek, 1987ko existentzia eta 89ko beltza maketak ditu oinarri, oker edo naiz. Eta jakineko nuke nolatan erabaki duzuen, iraganeko uroietan arrantzatu eta pixkat kantuak berriz ere itxasoratzea. Gezin bata tuka ez iztitzea. Segundu bate, uste mikrofonarekin arazutxo daukagu. Nirerekin eta dutxezua galtzeko asmoa lurra bai? Bai. Goazen honosti. Gezin bazan tuka ez galtzearen, ze tuka hau zen geunkan bakarri maketabi, zintan, eta horrek galduzin, eta barruan zoan ixe digitalin, ez da? Eta gure hartzen berbata hori penizan ozan, bestiton laku, eta erabaki gendun bizkaka hasi batzen etxin geunkan gauzak, o ataten, ikusi zer dan, zer estan, eta merezi dela, tuka existiuti, ez? Hortizitatu. Zuk zer diozu, Josu? Bai, bolan izan zen, geuketxen dugu emoirun gauzak bizkatalo tonto. Eta bai, klaro, kontu de, piztiak enbebeti ukidugu horre tuka flotaten, ez? Gauzazkotan errepaten da gauza data. Eta, klaro, txominek esan da emoirun zintxetan, eguan, zintxak, garai hor hango zintxak, geroa eta sarrauak, laster estropako dizenak, eta orduan, horren registro bat eukitzeko, ze hor gauza asko batu zin. Geure lehenengoko guri bizitzi aldatuzkun gauza bat izan zen, eta izan zen handik aurre hartu genuen bire bat, mugarri bat izan zen, ez? Da orduan nahi genduen hori bebai nunbait erregistrata gehati. Hor batu zen geure hasieri, kirmenen hasierako gauza bebai bat zezin, eta zan bebai orduan zazoin ezegoan onain ikusten da, baina orduan zazoin ezan ikusten kontzeptu bat ez batze bana, musiki, hitzak eta irudixak, danak batea, eta bizkat kontzeptu estetiko global bat, ez? Eta bizkat hori ezan eskentzen dune, etorren hasi ginen, zer gehatzen da, hango, eta lau dokumentazioi fase batean hasi ginen gauzak berreskuratzen, eta bizkate komplejo de Diogenes dakagunetik, gauza asko bazen. Eta bueno, lantzen izan da bizkat. Ona, ez dakinaren zat, entzuleren bat izango dugulako, piztiak tukaren, eriotza esan behar, no? Baina biztan da, hilik ez daudela. 35 urteko deskansua hartzea erabaki ostean, etorri zen piztiak entzule asko ez dute jakingo, eta orain berreskuratu dute, beraien astapenetako talde hori, ez? Bidaia benetan polita da, Oso polita. Izugarria da, eta gainera galdetu nahi zuen pixka bat, pertsonalki nola bizi duzuen hori, arrazoiak eta kontatu dituzue, baina gaurkotasunaren aldetik, Diogenes sindromea honi bidea egin eta gauzak errekuperatzean, nola sentitu dituzue zuek gaurkotasun aldetik jakin nahi dute, garai hartako sorkuntzak zen zuen baitan ere, ez dute freskotasun hori galdu, ez da? Ni flipatena, porque pleiko etxetan agraba, eta no entzute, zute ez oído. Nahiko aktuala entzuten da, ez? Hori kanti, larota guztien gendun, Josu. Orduan dira bageu zen horretxiak gauzak, ez? Eta ez dugu asko aldatu, Gezin bat da, zoin dut igual egunerokotu, baina bera, kanti, horako zizan. Geu aldatu ga. Kantak ez. Ze polita hori, Pasaten da, amanela Markel, geu asko dira bena. Bai. Horrek esan da, eta beron launa, eta kostetea guela, ez? Eta hori gutzako da, flipanti. Ziona, hain izpentsatzen gartxot, hemen badaula, ez da egit, askotan, arrotzen gara, ez? Ainaute lorritak lehenengoz harmonika jozuen, bigarren kafean, edo Amorantek eskaini zigun kantu bat, bigarren kafeari hemen zuzenean.
edo Vicente Martínezek moldatu zuenaren kantu bat, aipatzeko bigarren kafea, tukatarrak, ez da hitzen bat amarka data gero, lehenengo hemen zuzenean gurean aritu dira. Hau badoa nolabait, ez da gure momentu berezien, zerrenda txortara. Gainera, horkoa, benetan berezia. Gero ez dakit hor, hautsa edo kendu barko dugun Eskobarekin, brometan ari naiz. Baina... alergikuga. Bai. Baina bai. Soinu frogan konturatu gara gartxot hor hautsa gutxi dago. Hautsa gutxi dago. Laizter entzungo du entzulea, mendik tartetxo bat eraskatuko diegu lehen kantu bat, baina bai, hemen gertatzen ari dena. Historikoa dela. Bai. Txantxa zen nola, ez? Hemen historiaren, ez dakit bai mugarri handi bat, beste behin, bigarren kafean. Nik adibidez, zuen musikari adituta, nola ez, investigazio lanetan, elkarrizketa hauek prestatzeko, diskoa behin da berri zentzun dut, eta musika berari adituta, deigarrena egin zait, niri behintzat, soinuak berak eskaintzen duen iraganeko paisaia hori ez, eta zuek orain esan duzuek, kantuak iraundutela, zuek aldatu zaretela, pixkat, musikari erreparatuta, zergatik uste duzue dela hori? Zuen instrumentazioa da, gauzak egiteko modua, improvisazioa kaso okiko zen duten edo ez, kantuen estrukturak, hitzak, zer irutzen zaizue dela tukaren sorkuntzan, ez dakit, iragankortasun hori, irauteko tasun hori mantentzen duen gauzarik berezien? Baina guztak doantxe esan dezula. Estruktura asko da. Osa, Tuga kantak dizluzik, ezberdina, beste pausa badakarre, gero letra oso importantiti, eta gitarran da bakun arteko nota movimentu hori, ez gankizien jote mai, movimentu handizitzen. Daz kanta batzuk, igual, hiru melodi batea da zela, baku, gitarri eta hotza. Ez da gizela egiten gendu, baina igual hori bada bizkat. Eskema mental diferentetatik sortzen diz, tukako kantak eta piztiakeko kantak esate bateako. Ez tukan, prisan dixekun kan. Dana izan bizan, momentun izan bizan, kaja erritmozan erabakizu bizkatu lantzen izan, ez ingaz inon zaineon, bizdo, izan bizan gauza, hile do biziku. Eta kanta lantzen sortzezin. Eta hemen dizkun barriro grabarau zen kanta, ikusten da bizkatu ese prozesu bai, ez? Plaiko atxetan hasieretakure. Ikusten da beste hasi barrixan puntu bat ikusten da. Argigorrizko faroan bizkate esan genuen hause gagu, honetiz gure estatutuk, eta zeharkan ikusten daia beste bire batzuk nahi zela hor ustartut, beste gauza horretuta. Piztiak edik. Rokerua. Kuriosoa da ere bai, Josu eta Txomin, horri nonbait irakurri dut, abesti batekiko liurak batu zintuztela zuek biak ez, eta hori izan zela taldea hasteko abia puntua. Entzun dut abestia nola ez, baina zuei galdetu nahi nizuen zer zuen abestiark garai hartan, eta horren arira, zuek ere garai hartan alako pasioz zerbait bizi eta talde bati ekiteko, zer zuen abestiark jakin nahi dut, eta baita musikak zuentzako garai hartan, gaur egun biztan da, ze garrantzia zuen ere zuen bizitzan gazte zinetela, zertzen iesbide bat, galbide bat, denbora pasa bat, amesteko eremu bat, nola bizitzen duten hori? Nina jagen izan zen bizkat aitzaki bat, ez? Gubatu gatxun musikik. Eta batez be, derrepente konturatzi, norelako xe friki bat be badala mundun. Hostia, Nina Hagen. Mundunez, instituto berean. Instituto berdinin. Eta, bizatu hori izan zen flipanti. Nina Hagenen single batak taberna batetik lortutaku. Eta, Nina Hagen, ekarte mazu ipiningot. Bum. Eta hortxez izan dana. Bai, da musiki ezazune iesbidetu hori nintzataz. Nintzatazan barrun neukan gauza bat eta baina bana. Eta jozu bai usten dut. Bai. Eta askotako balixo izan ben, jolas denborak, besti futbolinen izanen gu musikiatzi berbetxi. Zer guzta, zer ez guzta. Hain batu zeitin da, hone gitarrek eta hain batu zelan da. Alkarrik azetak pasa, eta, bueno, egoazen, egun guztin horretxetan. Ezoan beste konbertsazioa nirik, zan batut, ez da izerda batut, hau lan jot, eta gustaten gatzut, hori zut ezautzen. Pasa, no grabakotzut, eta
hortxe buklin sartu ginean, eta, bueno, neukan nik, zaiakera diferentik egin duzen, Andrones eskizoik idez, eta hor batu ginean, eta izan zen, venga, nik gitarra batakat, bale, aurrea. Eta hortixek. Ederra da historioa, eta ederra da ere gaur, horrentxe aurkeztuko zaitut, Markel hor isilik zade, baina, Txomin, hemen duzula gaur Markel semea, zurekin gitarra jotzen. Markel ari da adina respetatzen. Hemen... Medici bajateko da. Gazte 2.0ek hitz egin dezatela. Ez, baina ederra da ere Markel semea ondoan duzula, bada generazioen arteko zubigintza horren erakusgarri ederroan ere ustez, eta, bueno, Markeli galdetu nahi diot, nola ikusten duen berak tukaren berpizte hau, eta zue bioi, Josu eta Txomin, ea ere zubigintza horren kontzientzia duzuen, ni bezala nostalgiko batzuk zareten, edo pixkat garai hartan sentitu zenutena, eta gaur egun sentitzen duzuenaren arteko zubigintza. Baina lelego Markelek hartu dezala hitza zen, isili dago, eta... da xente guztaz zaidoz, tukan kanto hauek ez nituen ezautzen, piztiakenak eta bai etxin beti eitu izan ditut. Baina hau, tuka ez nuen ezautzen, enekin kajarrin mozakin zara eta hola, baina ez nuken entzun da. Eta hori kantak aitzie eta hori da nahiko moderno iritu zait, zentzu askotan. Bai, eta desente guztatu zait. Ia, kajarrin moza rekuperatzea gaur egun oso gauza organikoa dela. Hori azaldu barko dugu ere, momento friki bat da hori, hemen askotan... Grabaten da, ez da? Nik esan gaur egun zenba gauza moderno daz, etxeko errimuk eta eta honek, eta lastrak. Ez. Errimo kurtsa hor da olengua, da leheno bezala, eskusengo dezu banak. Baina erritmo kutsa, egun oso gauza modernoa da. Askotan elektronika murgiltzeietan eta erritmo oso simpleak, eta askotan bateristek zaten, asko guztat ezaite erritmo kutsa patroiak egitea, ez? Patroi bat hartu eta goitik bera. Ez dakit, Gorka Urbizuren disko berrien bateria askok badute puntu bat garaibateko kutsa erritmoen sonoridade eta sinpletasun hortatik, eta oso gauza modernoa iruditzen zait, batez ere 80ko hamarkadako erritmo kutsa bat ekartzea, baina gartxot, azalpen bat ematera zindoa zen, gaur goiuri ez dago alerta friki egiteko gure entzuleek behar dute bai. Askotan hemen jartzen garako zuekin ondo, baina hemen hasten gara instrumento eta gauza musikalez hitz egiten, eta errespetatu behar du bestaldean dagoen entzulea, askotan akaso ez dakiela erritmo kutsa bat zer den, edo kaja erritmos daitez zaion hori zer den, hemen txekarri duten tramankulu bat da, ritmoak egiteaz gain pentsatu nahi dut ere bateriak izan hori dira nahiko ez dakit zehitzera bili, baina aguantatzeko pixka bat zaiak diren taldekideak, eta akaso ere hori ekiditeko egin zuten autu bat izan zen. Auskalo. Berandu etortzen direnak, naiz gaur Josu berandu etorri den, baina akaso bera da horre bateria. Bateristak bereziki inpuntualak dira gartxot. Sango zenukete. Nere esperientzia luze edo labur ez dakiz zer den, baina horretan bai. Baina, bueno, desbideratzen nahi, esan edut, badutela beraiek gauza fisiko bat, kaxa bat, eta hor patroiak egiten dira, eta ondo esan duzun bezala, entzuleak espalimadaki, badu gainera 80. hamarkadako soinu bereizgarri hori, eta ematen dio taldeari ere bereizgarria den zera hori. Nik Josu zure ekipoan nago, eta hori mantentzearen apustuaren fana naiz. Ere bai, horiek... Txarra, kalti joten konfundute mazaba aurrea du, eta... Vuelta mamarrezu. Bai. Arrapatu. Onerako eta txarrerako bateria bat berandu etorri daiteke ensaiora, baina behintzat akats bat dagoenean improvisatu dezake ez, kaja de ritmos honek ez. Hau berera dijoa. Mota askotako baterista daude, itxoiten ez dutenak ere bai. Hori ere egia da. Grabazioari buruz ere pixka bat hitz egin nahiko nuke, zen kuriosidade handia sortzen dit ere, pentsatu nahi dute garaibateko bi maketa horietako grabazioan nunbaitan zen induztela pistak, prozesua teknikoki nola izan da? Ez geunkan pistek. Ez zenukaten pistarik? Masterra geunkan baterik. Pistarik gabeko detektia. Kromosko zintak, eta listo. Ze horret zin maketak, eta horren grabazin zintzak, borrain zen. Pista honak, argite garbe. Orduan, neukazen nahiko ondo gorreta, eta zorionez, izan da unginan estudizioa, eta ederra izan zen,
porque asko garbitu ban lastrak, emotzan, horrelazan lan handien zuen, pinizun entzuten hasi ginean, da, agudura de, bueno, euran magixak, maizu ez? De repente esa esta, oye, tú no eres este, o este no eres tú. ¿Cómo que no soy yo? Ninguna hori. No, esa no es tu voz. Y este instrumento no está en y este instrumento no está. Joten gebizen. ¿Cómo que no? Trae la guitarra. Vale, trae la guitarra. Toca la canción. Venga, va, jote hauz, va, kanti ba. Hasi joten da, ez da zeikusike. Bi tono gorago bat, tono biberago beste bat, eta horren egin duen zintak, veloziadiaz egokitu, pitch edo ajusteako. Tono realea, eta gau, nera motza etorri izan. Ostra! Eta de repente danagoan tono. Danagoan bere lekun, ez? Gutxi gora behera. Gutxi gora behera. Ez, pentsatzet, zintak beraki, pixkat, abiaduran ostilatu bezala, afinazioare pixkat mugitzen dela. Horretxatxik tukan txorruz asko da, ez da problema. No, problema. On, azken hori gogoeti, zeu ez, zenbat kanta txartu entzun duguk. Ba, desenak. Zenbat, pentsatzen duna, zala... Holandalako. Eta, gorago, oberago... Duei gabe. Eta hori grabazio zarrekin... Vinilo baten gainetik jotzea oso zaila da. Eteko momentuan, beroz gitxiagokin, gehiagokin ete maute, betirako da. Baina, niri vinilo berriekin ere, gradu izan zait, posizioan pixka bat vinilo ondulatu. Eta... konturatu, tonoa ez dau, eta pixkanaka, lehenengo 15 segunduetan edo badoa pixki, eta tono hartzen du. Baina, tonoa erorita edo, horrelako gauzak, eta, bueno, garaibateko grabazioetan, soinu joleen grabazioak hartu, eta, tono mikrotonala da, ez da, hori zen zintana, beste kantena, Josuk espliatora. Ez, bestik, horre lehena etxatu duten, hiru kantak ez geunkazen inun grabata, zeugazen ez existentzian, ez beltzan. Orduan, eta ikustek handunetik gaina bizkat azaltze benela prozesu ez, aziratik eta amatxuera arte, hain zen Jose Lastras tiopeten graba. Eta izan zen oso politxe eta oso emozionanti. Bueno, izan zen oso politxe eta oso emozionanti, lehengoko bidar batu ginanin, entzaxateko graba horretik, baina akordako gara. Bizok erdinagarrez. Hori galetu nahi nizun. Ez zeuden inun, baina nun zeuden. Bakoitzaren memorian, orduan. Ez, memorian ez, atzamarretan. Eta ez da gauza esoteriko bat, Ostia, nien agorraten, eta, de repente, ostia, Holanda. Eta Holanda, ene, pimpan, kanta guzti bat abestin atzetik, egun desberdinetan. Pero beste gauza poli bat bepasada, letrakin, ez? Hor letra pleiko atxetan josuna da, Darri horrezko faro eta zeharga kirmenen. Eta nik horretan naukan, berak, eta erakutzi nioni, ezaztan, ostra. Lehenako neu ezautu dut. Osea, berriz, ze polita. Osea, ke guai. Barrin izalekin, ez gazta gustatzen da, baina, karo, 13 urte daukan. Bai. Amalau, azkaneo gizerrikoan, 17 zeharka, baina, Arrigorezko faroan, 15. Minutuak aurrera doaz, lehen kantu bat eskatu beharko diogu. Bai, ados. Ez, borobiltzeko esamar nuen zer derra den, gaur egun, teknologiak eta abiadurak hain hartuta gauzkan zera honetan, beraiek emozioz bizi, ez dut imaginatu ze emozioekin bizi izan duten, baina kanpotik ere prozesua behira ze berezia, Josuk esan duen gauza batzuk behatzen memoria, muskularra den horren esker dela, hemen ere esan dute hitz batzuk gaur egun Google Docs talakotan gordetzen dira, ez dakitze kajoietan aurkituko zituen hemen txominek, orduan, bidai hau zuena ere bada, baina irutzen zait badela ere aldarri txiki bat, zeharkakoa, gauzak egiteko modua, eta denboraren pasatze horri ere erantzuteko, eta ez dakit, kanpotik ere ilusioa. Bai, ara sentitzen, ez? Aizue, entzuleok, zemat urte igaro dira, azken tukaren zuzenekotik? Tamagost. Zorrontzan. The Godfathers ikusitxe gero. Lakuntzan.
Uminan ikuste, gorra, hori egun esan. Eta hor, ja izan zan, ja hortik aurre zan. Claro, goza, ja, gitarri, piztia, bateria, Entzuleok, 35 urte beranduago, tuka zuzenekoetara bueltan izango da, baina, aipatu dizuegu, berezi egiten du saioa horrelako egorak bizitzeak, eta gaur, entzungo ditugu zuzenean, gure elkarrizketa akustikoetan, oso akustikoa ez den elkarrizketa batean, hori esan behar dizuegu, hemen zera, dago grasa, balbulak eta dendena. Zein izango da joko duzuen lehenengo kantua? Plaiko atxetan. Ados? Badoaz gure set akustikora, plaiko atxetan jotzera tukatarrak, eta segituan entzungo ditugu. Gure set akustikoan esan da bezala, ea bai ingela esmatzen dudan jartzen, bai hemen txedokau, goaz ba. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, hementxe ditugu tuka eta plaiko atxetan, nahi duzuenen. Plaiko atxetan Gorputz politxak marazten Gorputz politxak dibujaten Haulatu zituztika Papera buzti didate Marea gonen zoan marea da Bere galduz oso geldibiko da Eta niek naiz inspiratzen ez Bere galduz oso erdire Eta niek naiz inspiratzen ez Egartik ematen dut Eta albotik abeste Euriekin jolazte Euriekin kakaputze Euriekin jolazte Bere galduz oso ediriko da Eta nien naiz inspiratzen ez Bere galduz urrunerago Eta nien naiz inspiratu ez Ez naiz inspiratu ez Horreko propaganda elektorala Horreko propaganda Eta zarrak gure galetan Arratzen
Tira gertatu da, 35 urte beranduago entzun ahal izan ditugu, ikusi ahal izan ditugu, eta gaur, ordu gutxitan gure sareetan ere ikusiko duzue kantu hau, hemen eskenitako zuzeneko hau, baina entrevista setera bueltan datoz, Gartxot, Tukatarrak azken minutuetan ari gara murgiltzen, asko-askorako denbora ez daukagu, eta jakin bai Goiuri gaur ez dagoela, eta Sarraskia bere horretan ez dela egongo, baina galdera bat utzi du letren inguruan Goiuri joan aurretik. Bazpare botazazu orain. Hementxe dauka, abestiaren izena da azken, eta dio, euriaren tantak malkoak kamuflatu ditu. Abestiak izena du existentzia, eta dio, euriaren deiadarra. Abestiak izena du pornografiaz, gero joko duzue. Ez, gaur naiz irtengo ze paseatzen abiatu naiz etxera euritan. Beste euri bat besterik abestiak, eta ez takusaten ez euriarekin amesten dute. Edo beltza abestian pozik dirudi euripean pozik, euripean pozik. Sarraskiarako Goiuriren enkargoa. Zer demontre gertatzen zaizue euriarekin, utzi dugu hemen txidatzita. Inglesak esaten dabe, the Basque Country. Amentxe bizigaz. Bai. Da gaina da, esan duzu, 3 letretan agertzen da euria. Bai, ziona. Ongitzi atxen daudana alabe, baina ez? Lehenbetik zirimiri guan. Eta zirimiri, hor falta da kanta baditzen zana zirimiri. Bai. Sarraskia. Bala saikandido. Gainditu dute Sarraskia, gaurko erresa izan da. Gartxot, azken 4-5 minutuetan murgiltzen ari gara, beraz, guazen hemen jotako. Bai, hor hemen, investigazioan aurkitu daipu bat ere, zuzenekoetan beltzez jantzita agertzen ginen Josu eta biok. Ez dakit egia den, baina bazen uten garai hartan, deno aipatu duzu, baina musikaz eta kantu ezaratago oltzaratzean ere alako, ez dakit nola esan, taldearen irudi edo mezu edo zertzegoen beltzez jantzita agertzearen atzean, edo gaztetasun ez dakit nola, oldarkor hori besterik ez, edo bazen uten estetikarekiko edo irudiarekiko zera bat. Bai, baina ez zuzen ekutan bakar, galin egunero gehuazen beltzez jantzitxe, kalean zehar... Ulikardata eta begisa pintxata. Bai, Soineko ilunak eta ez dugu sinisten. Bai, eta gu jute ginen baltzez, baina gero etxeken duzen diapositibak proiekta, geure gaina. Eunkan argiztapen bakarra ordun biztik eunkan. Ordun ikusi txeken duzen, honestak hau. Etxeken duzen diapositibak proiekta geure gaina, neuken jako manipulatako diapositibo batzuk, eta ez da izer. Eta orduan, horrek danak emotetzan, horrek albideratze ban, leko txikixetan be, espektakulo kurioso bat emoti, ez? Bazan, proiektore, lehenako ne proiektore, holakuk, horre peste tuka, zata bat etxe, tuka. Gaur egun hori sampleatuta ere, erritmo base bat egin daiteke. Orduan, bizkatu, hoxe berreskuratu jo, horre diapositiba zarrapetu patxuaz, eskan digitalizan jouz, eta nahi dugu aldan eurrixan zuzenekutan, hoxe barriro eskaini ez horrek, eta barrixak, eta kantakin pasada morunez, kanta zar digitalizautaz, baina gero eraz, kanta zarrak, ontxe grabata. Osea, ez da zain beste atzabide, atzetik hartu dut gauzak, eta lehengo prozesuaz, enoz barriro sortu. Segi etxen no, lehengo prozesu. Aurrea behide, eta irudixakin behoixo ino, neukazen ikor batzuk egin baik, eta, lehena etxen eban modun, einen got. Eta portadako tuka esaten da, bera tuka zarrara, baina titulu, iez sortutako diapositiba batetik egin da. Horren da, bizkat gauza bisak batzen diz. Eta nahi gendun esan bizkat ezkeni, tukan gauza orokorra. Una, ederra. Gaur oso pozik nago, ez dakit. Horrelako gauzek lehen esan dizut inigo, baina... Eta ez da nostalgiko gutxa naizelako, naizela. Baita ere, ez? Bagara pixka bat, baina. Baina ez dakit, atzematen diote gauzak egiteko modu barruko eta sincero horri, gaur egun akaso galdu dugun, ez dakit, inozentzia puntu bat. Eta gainera, normalean galderarik sakonena edo, ez dakit, pertsonalena den, baina hausnarkorrena bukaeraldean egiteko itura dukandik, eta gaur botako dizuet, Markel ere zuk erantzun dezakezu, nola ez? Piskat gaurko zuzenekoetan ere laiztera hasiko zarete, ala uste dut. Durangon ere izango direla uste dut, ez da? Ahotxenean.
Eta pixkat, ez da nostalgiarik eta bat, baina jakin nahiko nuke nola ikusten duzuen gaur egun musika egiteko modu hori eta talkaren bat sortzen duzuen, edo sentitzen duzuen barkatu, nabari oto dituzuen garai batean egiteko modu horren oasi batzuk, edo gauzak gehiei aldatu diren. Oraindik mantentzen duzue ez zuekiko, baizik eta inguruarekiko erakutsi diguzuen positibitate hori, ikusten dituzue arrakala batzuk, nola sentitzen duzue gaur egun musika? Zer mantendu da eta zer aldatu da? Mantendu da talka. Lehen bebazegoen talka hori. Guketxekan duen musiki euskal girun, euskeraz entzutezan musikan girun, esan kontemplaten. Eta hori, olako musika klasik gustaten gakoen nahi, ez musiki euskeraz entzuten. Hori talki beti ukido, joteken duen garaiko euskal rock erradikaleko taldikin, eszenatoki bardinin, eudak jotazu eta gu geure trompetik, geure kejarri moitxut, eta geure onda rarukin. Diapositibak eta argetaristik. Hori talki gehatu dana. Eta gero bakotxak egin dabela, nahi dabena. Olako roioek espagendu neuki, gaur, hemen ez ginen egon. Bestanik hau ez da usten. Hori da, eta gero esasunez, denboran ze pasan, zerrestan, gauzasko pasadi. Baina, bueno, nik ikusten dut, ni mutilate ezaztan, kontzertu baten. Ezkan zuek, harina izabizet, tio. Ondion ez da tokaten hau. Garai hartan diozu. Eta ikusten dut talde gazte batzuk, olako arpijisukin, olako melodixakin, eta gauza, zelan izaleik, ez? Nori politxe da, ez? Eta gauza asko da, eta ondo. Txomin, Josu, Markel, plazar bat izan da, baina guardiko amabiak bueltan ditugu, oraindik kantu bat entzuteko justuko hastia daukagu, eta okerezpanaiz pornografiaz entzungo dugun, ez da? Bai, pornografiaz. Izugarrizko letra luzea. Aizue. Orduan txezan nion. Motzago eta errezago ulertzeko letrakein. Ikasi zuen. Aizue, pornografia zentzuten agurtuko dugu entzulea bera ere, biharra goizeko 10:05 hemen izango gara, zuei kakapila, abenduan datozen kontzertuetan, Durangoko azokan elkar ikusiko dugu, eta, nahi duzen arte, bigarren kafearen ateak, beti zabalik. Eskerrik asko. Badoaz gure set akustikora tukatarrak, eta bertan eskainiko digute pornografiaz. Gaur eguerdiko 12:00 bideo honetan entzuleok agurtuta utziko zaituztegu, kantua bukatzean, informazioaren txanda hemen, naiz irratian. Izan ondo bihar arte. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, tuka eta pornografiaz. Nahi duzuenean eta mi esker. Azai gozian ezaten du batek Kaioan aizaren izara gardenetan urritzen Itxuraz maitatzen direnian Ibai zuri gainean gerizke azura eratu da Amodozko dutun bateko izti okerra Lainatan main diren arraklara batetik Eta keari hautik Iluna barreko deibarreiak Ire Espainak zagalore Otziaren baita
Kikilun gainetik puntua rosak badakin inok ez gaitxu lainoa hortzen modan zuten dula Pornografia bai telebistan, pornografia telebistan. Ez gaur naiz irten duze, baziatzen abiatu nametxera. Ez gaur naiz irten duze, baziatzen abiatu nametxera. Pornografia telebistan bakarrik. Keep calm and bigarren kafea.